egin ezagun odoituz. Hoi jaingo, muga jarri zenion oraingo bizitzaldiari, betiko bizirako sarrera irekiz. Apalki eskatzen dizugu, ezagraz dezazudan zure errokiaren erraziaz, Maria zure sarritzariaren izena biziduten inguruan, zure seme Jesu Kristo gure jauraren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko karrera bizikita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik, nik, Joanek, hautsen zuen zerutik esaten. Idatz ezazu, zorionekoak aurrerantzean jaumerekin bat eginik hiltzen direnak. Bai, dio espirituak, atzeden hartuko dute beren nekeetatik. Lagun baitituzte beren egintza onak. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Eguerdi aldea zen, eta ilundu egin zuen urbira osoan 3 arte. Eguzkia ezkutatu zen, eta santutegiko oihala erdiz erdi urratu zen. Jesusek deiadar handiz esan zuen, aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. Eta hau esanik, azken arnasa eman zuen. Orduan, zaharren kontseiluko kide bat etorri zen, Jose zeritzana. Gizon on eta zintzoa. Pilato gana aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Jesus, gurutzetik eraitxirik, izara batean bildu eta arkaitzean zulaturiko eta lehen inor egontzi gabeko hilobian ipini zuen. Jaunak esana. Garizumaren hasieran gaude, eta Garizumak badu ibilbide esan genezake izaera bat bezala. Halako nola baitere, bai liburu santuetan, bai liturgian aipatzen zaizkigun erromesaldien antzekoa. Erromesak egiten zuten abitu eta halako ibilbide normalen luze xamar bat burutzen zuten haien helmugara iritsi arte. Garizumak ere halako izaera dauka. Hasi, abitu eta bere helmugua du beti bazkoa. Eta gauza bera gertatzen zaigu gure bizitzarekin, halako ibilbide baten modukoa dela. Jaio eta badakigu heriotza hor esperoan duguna, ez dakigu noiz, ez dakigu nola aiatuko zaigu, baina badakigu lehen edo berandugu danoi aiatuko zaigula azkeneko une hori, azkeneko trantze hori. Eta batez ere horri erreparatzen diogunean ez dugu aztu behar erromesaldietan gertatzen zen bezala edo Garizumak gertatzen den bezala baita gure bizitzan ere heriotzak ez duela azkeneko hitza, ez dela dena hor bukatzen. Eta nik esango nuke, askotan aipatzen dugu eta hala da, eta
oso beharrezkoa dugu gogoan edukitzea Jesusek askotan aipatzen zuelako. Heriotzak gogorazten digu betiereko bizia. Heriotzaren ondoren badagoela ere bizia. Baina aldi berean ere, eta Jesusek ere hortaz asko hitz egiten digu, heriotzak gogorazten digu hemengo biziak zenbat balio du. Beste gauza askorekin bezala, falta denean, ohartzen gera ze balio haundikoa den bizia, ze balio haundikoa diren mundu ondako gauzak ere, eta Jesusek hala nahi izan du. Horregatik, mundu ondako ibilbide horrek garrantzi handia dauka ere. Eta gauza, esan genezake, argia da, Jesusek nahi duela, bere ikasleak saia gaitezela mundu honetan gaude bitartean ekintza onak egin ditzagula. Hoxe da, eskatzen diguna Jesusek, baita ere gaizuneko praktikak eta gogoan hartzen ditugunean, batez ere hortik dijoaz ekintza onak egitea, errukizko ekintzak, miserikordiazko obrak lagunduz, prebian daudenei, bilatuz justizia, bilatuz zuzentasuna, bai pertsonalki, bai sozialki, pertsonen laguntzean. Hori da, agertzen zaigu liburu santuetan, jangoikoak nahi duen baraua eta penitentzia, jangoikoarentzako atsegina dena. Jesusek erakutsi digu, bakoitzak izango dugu juizioa, hortaz izango dela. Hau da, berak opari egin digu bizia eta toai handi bat da, eta saiatu beharra daukagu berak hala nahi du bizitzen elkarri lagunduz, elkar maitatuz, elkarri mesedeak eginez. Hoxe da Jesusek eskatzen diguna. Gaurkoan Maria despeditzeko hemen elkartu bera, bere parrokian, hemengo elizan, eskatuz jangoikoari saritu ditzala bere bizitzan egin dituen obra on guzti horiek. Eskatuz jangoikoari bere erruki handi hori ager dezala. Berak erakutsi digu, Jesusek erakutsi digu, jangoikoaren ezaugarririk nagusiena hoixe dela, errukia, maitasuna, eta horrek ere, eta Jesusek hala nahi du, konfiantza handi bat eman behar dugu sinistu du. Jangoikoaren aurrean, ez dugu ikararik sentitu behar, konfiantza eta gertutasuna baizik. Hori da, berak behin eta berriz errepikatu izan diguna. Eskatzen diogu bada gure hartzailunari Maria, gure senidea, goiko zeruan har dezala. Berak izan dezala atsedena, berak izan dezala bakea, eta senti dezala betireko zoriontasuna. Handik ere gure alde egin dezala.
Nire hona bihotzez egiten dizkizugun eskainiak Jesu Kristo jaunaren bitartez.
berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzea zegoela, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztiok dutatik, hau bere gorputza bat da, zuentzat emango dena. Afalgo berdin garizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei ziren esanez. Hartza zuen eta eran guztiok dutatik, hau bere odolaren garizta bat da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isildu dena. Egiztu hau ere denari. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dagoen zegoen izan. Eramazun maitasun osoa Francisco eta Santorekin, Francisco Gozearekin, eta gizentzat guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizten itxarbenea, joaten duzioesetik, Maria eta bere laki guztiak, abetzat zeure aurpegaren argitan. Errojizak izan duaren guztia betiko bizitza etxe dezagun, Angoikoaren ama Maria Gauzkoarekin, bere sena Jose Santuarekin, apostolu Santuarekin, eta gizan guztietan, zure erizite izan diren santuek, haiekin batean ere zaitzagun, Jesucristo zure semearen eta
Goikoaren bitortza,